lehendakari jauna, Bilboko alkate jauna, Gotzain jaunak esan behar dugu hemen, gainerako agintari eta lagun guztiok egunon. Eskertza berbakaz asmatzea nahiko neuke, baina ez ja terreza sentimentuak berba bihurtzea. Asteak pasa ditut zelan lixeri ez nekiela opari ederrau. Ez dodala merezi uste dut, baina Joan Mariren hitzak entzun da gero, oraindik eta lotsari handiagoa daukat, eta alan be unkituta nagoela esan behar dut. Carmelo Etxe Nagusia Labairun izan eban maisu, dialektologiako irakaslea genduen. Nik 1974-1975 dialektologia zersanik ez nekien. Baina, Siberuko euskalkia ezautuaz neure ondarrukoa hobeto ulertzeko aukera eskaini eustan ikastaroak. Poz handia beraz, izen hori daroan ohorezko aitamena. Eskerrik asko. Gainera, 3 lagun bihotzeko dira nigaz batera oparidun. Euretako 2 masu apartak. 3. Abade gai ezagutu eta gure ondoti joan zen arteko lagun ona. Ondarruko bideoan ikusidan bezalaxe, Ondarruko familia arrantzale batean jaio nintzen. Bataioan, Biren Josune izena jarri nahi eta ezin. Alan dabe, atxitxak esaten ustan gero, abadeak nire izena erderaz esate ban bakoitzean, berak ozenago esate bala, Biren Josune, eta jainkoak bere hartu ebala, benetakotzat. Alaxe, Biren Josune, naiz eta eskolan kaskarreko batzuk irabazi, izena gora bera. Hau magaz hasi nintzen mesatara joaten. Berari aulkia eroanaz, ohitura izaten zen hori herrietan, amumari, bere aulkia eroan da mesara joan eurakin. Behin baino gehiagotan, zerbaia entzun da, esate ban, ez nazungo gesa, bezan eguzira. Gure kontrakoak entzutera ez noa. Baina domekan, mesatara barrero. Gero horretan hasi eta ezin nintzen. 1972an kimikan lizentziatura eskuan, irakaskuntzarako bidea hartu neban, bestelako lan arloak ez ziren eta amez gaiztoak baino gehiago. Progre koitadua nintzen orduan, ez neban ezer jakin nahi, bideoan ikusidan bezalaxe, ez abadez eta ez mojez. Asko gitxeago ikusten eban neure burua institutu frankistetan irakasle. Kasualidade utzak eroan inun 1973an seminario ikastetxera. Beldurapur bat egaz, hainbeste abaden artera. Eta ara non, mundu barri bat, unibertso oparo eta zabal bat aurkitu neban derison. Eleizaren bestelako aurpegia, kristau komunitate hurbila eta maitagarria, dana zanbarria niretzat. Lagun giroak eta lantalde sendo eta eskuzabala ezagutzeak eroan inun irakaskuntza maitatzera, benetan maitatzera. Nekiena irakatzeaz gain, ez nekiena ikasteko aukerak irekia eta zan. Betirako bokazioa. Erronka askotan jardun izan dut ordutik ona, baina sekula ez nazi bili posago, derison egin dituen 19 urtetan baino. Antxe ikasi neban nire euskararen edertasuna. Antxe ezagutu nituen euskaraz eta euskaraz sortutako kulturaren zabaltasuna eta unibertsaltasuna. Antxe egin nituen betirako aizkire, 30 abade eta ez abade, eta antxe ikasi neban ikasleen izaera errespetatzen eta estimatzen. Nire ikasleak esaten dudan bakoitzean, orantxe be, derisokoak eukiten dudaz gogoan. Eta hau guzti hau eta gero, ohorezko aipamena. Pozez beteta hartzen dudana. Eskerrik asko.